Kontu hartu behar dugu garai latza hauetan, krisi garai hauetan, kargu egin garela orain arte etorlur zen sozietate publikoa, ezta? Etorlurrek arrisku handiko operazioetan badiru asko galdu zuen, eta guk egin nahi izan duguna, egin nahi duguna da hori beste era batera kudeatu, eta halako operazioetan sartu beharrean, udal txikiei laguntza emoten jardutea. Uste du horretan bi aldardi positiboa duela, alde batetik ez duela erakunde publikoak dirurik alperrik galduko makrooperazio espekulazio horretan, eta beste alde batetik udal txikiak laguntzen jardungo duela, eta elkarren arteko elkarlana bultzatzen eta laguntzen. Gure ustez, Gipuzkoa orekatzeko eta Gipuzkoa saretzeko eta Gipuzkoa ezagututa aurrera pausu itzela izan daiteke. Lehentasunak udalek beraiek jarriko dute, eta elkarlana nola gauzatu eta ze udalen artean zenolako sinergiak sortu daitezke. Ez da gure lana diputazio garen neurrian da hori laguntzea. Guk ezin dugu agindu. Ez da gure lana zuzendaritza lana. Gure lana da bide lagun izatea eta bitartekoak jartzea. Orain arte beste operazio espekulatibo batzuetan gastatu dena elkarlanean eta udalen laguntzan jartzea, hori da gure bete beharra. Udal txikiek ez dauzkate bitartekoak behar den aholkularitza guztiak kontratatzeko eta esperientzia guztiak izateko. Beraz, guk uste dugu hori saretzea erabat garrantzitsua dela Gipuzkoan bizi kalitatea herri txikietan ere bermatzeko. Eta Gipuzkoan herri txiki asko daude.